Pentsatzen jarri zera zergatikan ez da olentzero joaten zure etxera opariak ustera eta beste umek beren jostailuekin ikusten dituzunean jolasten gauero lotan dagoen umea bestela amesten duzu zure oparilla bai, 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 bai gauero lotan dagoen umea bestela amesten duzu zure oparilla Pentsatzen jarri zera larruzko baloia zeure eskuetan dagoenian irudimenezko pusika gustua da ezer ez dago zure eskuetan oh bai gauero lotan dagoen umea bezala amesten duzu zure oparilla bai, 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 bai gauero lotan dagoen umea bezala amesten duzu zure oparilla bai, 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 bai gauero lotan dagoen umea bezala amesten duzu zure oparilla bai, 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 bai gauero lotan dagoen umea bezala amesten duzu zure oparilla zure oparilla amesten duzu zure oparilla